Tartalo. Bazen Saadar izeneko mendi batean, giza itxurako erraldoi bat, oso indartsua. Tartalo zuen izena. Begi bakarra zeukan kopetaren erdi-erdian. Kobazulo batean bizi zen, eta ardilarruz jantzita ibiltzen zen. Aragilale tripontzia zen Tartalo. Egunero gutxienez, ardi oso bat jaten zuen erreta. Baina giza aragia zen, gehien gustatzen zitzaion jakia. Behin gertatu zen, Patxi izeneko artzain bat galdu zela Saadar mendian. Iluna zetorren, eta ezin zuen etxerako bidea aurkitu. Hala zebilela, hor non ikusten duen Tartaloren kobazuloa, eta barrura sartu zen. Ez dago beste erremediorik, hementxe igaro beharko dut gaua. Pentsatu zuen bere artean Patxi artzainak, baina etzekien han Tartalo bizi zenik. Eguzkia bazijoan eta gaua bazetorren, kanpoan hotz egiten zuen. Patxi hantxe geratu zen, hurrengo goizean etxerako bidea aurkituko zuela pentsatuz. Hala zegoela, ardiak ikusi zituen kobazuloan sartzen eta harriturik geratu zen. Baina askoz gehiago harritu zen, ardia jenatzetik, gizonaren tankerako erraldoi bat sartu zela ikusi zuenean. Tartalo zen bere begi bakarrarekin. Zer ote dau, gizakia, erraldoi zintzoa, ala monstro gaiztoren bat. Pentsatu zuen Patxik bere artean. Tartalok bere etxean giza seme hura ikusi zuenean, harritu egin zen lehendabizi, eta gero poztu. Ara hemen gizon koskor bat. Aspaldian gizaragiri probatu gabeneko, anta guantxe aukera ederra. Baina biharko ustea izango diat honena. Haze bazkari ederra bihar. Patxi beldurtu egin zen hori entzutean, eta kobazulotik irten nahita hasi zen. Baina Tartalok harri handi batekin itxi zuen sarrerako zuloa. Gero sua piztu zuen Tartalok. Ardi bat hil, larruak kendu, burruntzi luze batean sartu, eta bueltak emanez, sutan erre zuen. Nik ere jantzak zati bat pixkat gizentzeko? Esan zion Tartalok artzainari. Nik ez daukat jateko gogorik, nik etxera joan nahi dut hemendik lehen bailen. Erantzun zion Patxik. Orduan Tartalok, eraztun bat sartu zion hatz batean Patxi artzainari. Eta esan zion... Kostatuko zaik hemendik alde egitea, eta kobazulotik ies egitea lortzen baduk ere, eraztun horrek salatuko hau. Patxik ez zuen ongi ulertu eraztunaren kontu hori. Burruntzian erretako ardia osorik jantzuen Tartalok. Ibiarko! Esaten zion Patxi gizajoari, ardikia jaten ari zen bitartean. Artzaina beldurrez ikara zegoen, eta galdera bakarra egiten zion bere buruari. Nola lortu ote dezaket zulo nazkagarri honetatik irtetea? Tartalok ardiosoa jantzuenean, zegoen lekuan etzan, eta lo geratu zen. Baina zartziren ordearen zurrungautsak. Batzuetan, haize boladak zirela ematen zuen. Besteetan trumoiak. Tartalo lo ikusi zuenean, Patxik burruntzia sutan goritu, ondo apuntatu eta indarrez zast! Begi bakarraren erdi-erdian sartu zion. Garraixi egiten zuen Tartalok minaren minez. Nola edo ala balantzaka jaiki zen Tartalo lurretik eta Patxiren bila hasi zen. Itxutu egin hauk, itxutu! Baina ez aiz bizirik aterako hemendik. Gordinik jango haut, kankanarru motorzekin hori, gordinik! Nonago, esaidak, nonago, non sartu aiz, kankanarru motorzekin hori, gordinik jango haut. Patxi artzaina, lehen baino askoz lasaiago zegoen orain, kobazuloko ardien artean ezkutaturik. Baina badazpada ere, gau osoan, ez zuen lorik egin.
Urrengo goizean, Tartalok kobazuloaren sarrerako harri handia kendu zuen bazterrera. Gero bihankak zabaldu, eta sarreran jarri zen barrura begira. Txistu jozien bere ardiei eta denak irteten hasi ziren. Tartalok bizkarra ukitzen zien ardiei banan-bana, haien artean artzainak iesik egin etzezan. Nahiago nuke ardia izango banintza oraintxe zulo honetatik irteteko. Pentsatu zuen bere artean Patxik. Eta orduan bururatu zitzaion zer egin. Kobazulo hartako bazter batean, 100 ardilarru baino gehiago zeuden pilatuta. Patxik hartu zuen haietako bat bizkarretik, jarri zen lau hankan eta ardiekin batera irten zen. Tartalok ez zion antzik eman eskua bizkar gainean jarri zionean. Eskerrak! Patxik bere burua zulo hartatik kanpora ikusi zuenean, korrika abiatu zen, hanketan egoak balitu bezala. Baina orduan, Tartalok jarri zion eraztuna, martxan hasi zen. Hemen nago! Oihu egiten zuen etengabe eraztun magikoak. Orduan konturatu zen Tartalo berak jan behar zuen mutila iesi zijoala. Harrapatuko haut, bai, harrapatuko haut, ez duk ies egingo ez hoxe! Deiadar egiten zuen begi bakarritxuak kobazuloaren ondotik. Eta Tartalo oihuak entzuten zituen lekura hurbiltzen hasi zen, zinbuluka eta zanbuluka baina azkar. Jarraitzen zuen esaten eraztunak, gero eta hurbilago entzuten zuen artzainak Tartaloren ahotsa. Harrapatuko haut, laizterraiz nire atzaparretan, gordin-gordinik jango haut, esan ian eraztunak salatuko induela. Eta orduan, aintzira bat ikusi zuen Patxi artzainak aurrez aurre. Eta ideia bat piztu zitzaion bere buru azkarrean. Eraztuna aintzirara botako dut eta kitxo. Baina ezin zuen eraztuna atzetik atera. Atzera begiratu zuen, eta antzetorren Tartalo gero eta hurbilago, gero eta azkarrago. Zer egingo eta zer egingo, atzeraztunduna, moztea izango zela onena pentsatu zuen Patxik bere larrialdi hartan. Eta baita egin ere, laster asko gainera, hartu zuen harri zorrotz bat, eta krask! Atza moztu zuen ondo-ondotik. Gero, atza eta eraztuna, aintzirara bota, eta berak korrika aldegin zuen handik. Baina urpean ere eraztuna etzen isildu. Oihukatzen zuen urpetik. Tartalo berriz antzikoan bere eraztun magikoak deitzen zion lekura. Eta blaust joan zen tripaz aurrera uretara gure Tartalo. Etzekien igerian, eta bertan ito zen. Eraztuna ere urrazpian geratu zen isilik. Patxi hartzaina berriz, asko lasaitu zen, gizaiale begi bakarrura aintzirak irentsi zuela ikusi zuenean. Atz bat gutxiagorekin zijoan etxera, baina pozik ustekabeko abentura hartatik bizirik atera zelako. Alabazan, ez pasan, sardadilla kalabazan. Patxi errementaria. Munduan asko bezala, Aralarringuruko herriska batean errementari bat bizi zen. Patxi zuen izena, eta oso gaiztoa zela esaten zuten. Horregatik, behin, Zart izeneko deabru bat bidali zioten infernutik. Errementari hura nola edo hala, infernura eramateko agindu zioten. Eta horrela, goiz batean,
Zart, infernua utzirik, Patxiren sutegiraino joan zen. Patxi lanean ari zen. Auspoari eragin, txingarrak astindu, aizkorak zorroztu, sutan burdina goritu. Egunon, Esan zion deabruak. baita hiri ere. Erantzun zion Patxik. Oso gaiztoa izela ziotek denek. Infernuan ere horrelako kontuak entzun ditiago. Horregatik, iarantzera mateko asmotan etorri nauk. Etzeko gaizki, baina gozen hauk eta infernurako bidea luzea duk. Lehenengo gozaldu egingo diegu. Zarti ongi iruditu zitzaion, eta biak gozaltzera joan ziren. Maian eseri eta bapo gozaldu zuten. Gozaria bukatu zutenean, Patxi jaiki zen eta hause esan zion Zarti. Goazemak orain nahi baduk. Zartek eginalak egin zituen, baina ezin zen jaiki. Aulkia bike zigurtzi baitzuen aurrez Patxik, eta han erantxirik geratu zen deabrua. Hala eduki zuen 3 urtez Patxik deabrua. 3 urte haiek iragan ondoren, bikea sutan berotu zuen Patxik, eta ura urtu zenean, Zart aske geratu zen, eta azkarralde egin zuen handik. Patxi munduan geratu zen, gero eta gaiztoago ari zen bihurtzen. Infernuan, Patxiri beste deabru bat bidaltzea erabaki zuten. Axut? Abiatu baino lehen, Zartek ala esan zion Axuti. Kontu zibiliadi. Patxik maian esertzeko esaten badik, ez eseri. Zen nauk eseriko. Ondo asko ezagutzen dian nik, Patxi. Eta horrela agertu zen goiz batean Axut, Patxiren sutegian. Egunon! Esan zion Patxiri. Baita hiri ere. Gero eta gaiztakeria handiegoak egiten omen dituk. Ala jakin diegu infernuan. Eta iarantzera mateko agindua eman zidatek. Ongi duk, baina lan asko egin diat eta gozen hauk. Gainera, infernurako bidea luzea duk. Zeo zer gozaldu dezagun lehenengo. Bai, goazemak azkar. Esan zion Axutek. Biak sukaldean sartu ziren eta Patxik esan zion Axuti. Eseradi maian, lagun. Ez, lasai. Ez diat esertzeko oiturarik. Erantzun zion Axutek. Etzan adi orduan horko zizelu hortan. Hainbeste bide egin da gero nekatuta egongo baizta. Bai, hori egia duk. Esan zuen Axutek irribarrez. Eta zizeluan etzan zen. Patxik mahaian jarri eta lasai gozaldu zuen. Bukatu zuenean, Axutengana joan eta honela esan zion. Goazemak orain nahi baduk. Baina Axut, eginalak eginarren, ezin zen zizelutik jaiki. Zizelua ere aurrez bike zigurtzita baitzuen Patxik. Eta han eduki zuen ura ere 3 urtetan. Azkenean, bikea sua zurtu eta askatu egin zuen. Azkarralde egin zuen Axut gizajoak infernuko zulora. Patxi berriz ere munduan geratu zen. Gero eta gaiztakeria handiagoak egiten zituen. Ura etzegoen horrela usterik. Zer egin erabakitzeko, bilera bat egin zuten deabruek infernuan. Nola edo ala, Patxi infernura eraman behar zutela erabaki zuten, eta horretarako beste deabru bat izendatu zuten, Gatz. Mundura abiatu baino lehen, honela hitz egin zioten beste bi deabruek Gatzi. Patxik maian esertzeko agintzen badik, ez kasurik egin. Eta gero zizeiluan etzateko esaten badik ere, ez etzan. Ez, kontu zibiliko nauk. Erantzun zien Gatzek, eta mundura abiatu zen. Goiz eguzkitsu batean, Gatz, Patxiren sutegian sartu zen, eta egun onak eman zizkion. Egunon? Baita hiri ere. Erantzun zion Patxik. Egi aldu gero eta gaiztakeria handiagoak egiten dituala. Zer abilor bazter guztiak nahasten. Hori ez duk egia. Bai, infernura eramateko esan zidatek niri. Ondo zegok, baina infernurako bidea luzea duk eta gozaldu egin behar diagu irten baino lehen. Goazemak ba. Sukaldean sartu orduko, honela esan zion Patxik Gatzi. Jarri maian. Ez diat oiturarik. Etzan adi orduan horko zizelu horretan, nekatuta egongo aizonezkero. Ez, nahiko lo egindanago, ez diat etzateko beharrik. Motel, igo adi orduan etxe aurreko piku ondora eta jan nahi dituan guztiak nik gozaltzen dudan bitartean. Hori bai, hori egingo diat. Eta Gatz, piku ondora igo zen. Gozaldu zuenean, Patxik ataritik deitu zion Gatzi. Gatzek jaitsi nahi zuen, baina ezin. Piku ondoa ere, bike zigurtzi zegoen, eta bertan erantxirik geratu zen.
Eskolako aurrek harriak botatzen zizkioten egunero. Deabruaren garrasiak entzunarren, Patxi etzen arrukitzen, eta han eduki zuen 3 urtetan. Azkenean, suaz bikea berotu eta gatz askatu egin zuen. Gatzek bere burua aske ikusi zuenean, Patxiz etzen gogoratu ere egin, infernura joan zen lasterka. Egunak joan eta egunak etorri, azkenean, Patxiri ere iritsi zitzaion heriotzako ordua. Hiltzenean, mailua, burruntzia eta kurrikak hartu zituen, eta zuzenean infernura abiatu zen. Dan, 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 jo zuen mailuaz infernuko atea. Nor da? Zinda! Nor da? Galdetu zioten barrutik. Patxi errementaria naiz. Erantzun zuen. Hau entzun zutenean, deabru guztiak ateari eusten jarri ziren. Patxi errementaria sarretzedin. Bestela, adio infernuko bakea. Ikusi ezkero ezagutuko zuela pentsatu zuen deabru batek, eta ateko giltzazulotik begira jarri zen. Patxi konturatu zen, eta burruntziaz begia aterazi. Beste deabru batek, ahotsez ezagutuko zuelata, makurturik, atepeko zirrikituan jarri zuen belarria. Patxi konturatu zen, eta kurrikekin belarria moztu ziren. Azkenean, Patxi, infernuan ez zutela hartu nahi konturaturik, zeru aldera joan zen. Jo zuen zeruko atea, eta San Pedro irten zitzaion. Nor zarazu? Galdetu zion. Patxi errementaria? San Pedrok ongi zekien Patxi errementariaren berri, eta ez zion zeruan sartzen utzi nahi. Baina halako batean, Andre zahar bat hurbildu zen ate ondora. Ikusi orduko ezagutu zuen Patxi Andreark, eta beldurturik, Patxi kalterik egin etzie zaion, honela hitz egin zion San Pedrori. Oso gizon zintzoa izan da hau munduan. Edonori laguntzeko prest egoten zen beti. Ongi merezia dauka gizon honetxek zerua. Orduan San Pedrok atea zabaldu zion, eta Patxi barrura sartu zen. Geroztik Patxi errementaria zeruan omen dago. Alabazan, ez pasan, sardadilla kalabazan. Makilak iski. Munduan asko bezala, mendiko etxe batean, gizon zahar bat bizi zen. Gizon hark 3 seme zituen, Aritz, Mikel eta Beñat. Seme zaharrenak, Aritzek, bazterrak ikusi behar zituela erabaki zuen. Etxetik irten zen, eta mendi handiak igo zituen, baita itsaso zabalak igaro ere. Azkenean, bizimodu hartaz asperturik, morroi sartu zen etxe batean. Gogor egin zuen lan. Goizean goiz jaiki eta ardiekin mendira joaten zen. Egun osoan hartzain ibili ondoren, gauerako etxera itzultzen zen. Oso hartzain ona zen Aritz. Nagusia pozik zegoen berarekin. Eta urtea pasa ondoren, asto bat eman zion. Baina ez zen asto arrunt bat. Ari, egintzak urrea esan ezkero, urrea egiten zuen. Asto bereziura, etxekoi erakutsi behartziela pentsatu zuen gure Aritzek. Beraz, nagusiari baimena eskatu eta etxerako bidea hartu zuen. Egun osoa bidean pasa zuen, eta gaua heldu zenean, ostatu batean sartu zen lo egitera. Gabon! Esan zion ostalariari. Baita zuri ere. Gaua pasatzeko ohe bat emango aldirazu. Bai, emango dizut. Esan zion ostalariak. Ohera joan baino lehen, Aritzek hau esan zion ostalariari. Ez esan mesedez nire astoari egintzak urrea.
Ez diot esango. Erantzun zion ostalariak. Baina aritzo geratu zenean, ostalaria joan zen astoa zegoen tokira, eta honela esan zion. Egintzak urrea! Eta astoak urre asko egin zuen. Ostalariak pentsatu zuen. Asto honekin diru asko irabaziko dut. Neuretzat hartu behar dut, eta gure asto zaharra utziko dut bere lekuan. Eta alaxe egin zuen. Hurrengo goizean, aritz esnatu zen, eta aurpegia garbitu eta gosaldu ondoren, etxera joan zen ostalariaren asto zaharra hartuta. Etxean sartu orduko oihuka hasi zen. Aita, Mikel, Beñat, urrea egiten duen astoa ekarri dut. Denek ikusi nahi zuten asto miresgarri hura, lurrean maindire bat jarri zuten, eta aritzek esan zion astoari. Egintzak urrea. 1000 aldiz urrea egiteko esan arren, urrerik etzenan azaldu. Kakapilo galanta baizik. Egin urrea. Maindire guztia zikin eginda utzi zuen asto zaharrak. Handik urte batzuetara, bigarren semea ere, Mikel, morroi joan zen. Honek ere gogor lan egin behar izan zuen. Goizean goiz jaiki eta mendira joaten zen egur biltzera. Egun osoa mendian pasa ondoren, gauerako etortzen zen etxera. Oso mutil zintzoa zen Mikel. Nagusia oso pozik zegoen berarekin, eta horregatik, urtea pasa ondoren, mahai bat eman zion. Oso mahai berezia zen hura. Jartzak bazkaria esan ezkero, mahaiak bazkaria edo afaria prestatzen zuen. Mahaia hartu eta etxeko irakutsi behartziela pentsatu zuen Mikelek. Beraz, nagusiari baimena eskatu eta etxerako bidea hartu zuen. Egun osoan ibili ondoren, gaua heldu zenean, ostatu batean sartu zen lo egitera. Gabon, Ostalari lapurraren etxea zen. Aita zuri ere! gaua pasatzeko ohe bat emango aldidazu. Esan zion Mikelek ostalariari. Bai, emango dizut. Esan zion ostalariak. Ohera joan baino lehen, zera esan zion Mikelek ostalariari. Ez esan mesedez nire mailari, jarrizak bazkaria! Ez diot esango. Agindu zion ostalariak. Baina Mikel oheratu zenean, ostalaria joan zen mahaia zegoen tokira, eta honela esan zion. Jarrizak bazkaria. Eta mahaiak bazkari eder bat prestatu zuen. Ostalariak pentsatu zuen. Mahai honekin diru asko irabaziko dut. Mahai hau lapurtu eta sukaldekoa jarriko dut bere ordez. Eta halaxe egin zuen. Hurrengo goizean, Mikel esnatu zen eta aurpegia garbitu eta gosaldu ondoren, ostalariaren sukaldeko mahaia hartu eta etxera joan zen. Etxean sartu bezain azkar, bere aita eta anaiei deika hasi zen. Aita, Aritz, Beñat, begira nolako maila ekarri dudan. Eta denen aurrean, Jarrizak bazkaria! esan zion mahaiari. Baina alferek izan zen guztia. Jartzak bazkaria eta jartzak bazkaria oihukatzen zion Mikelek, baina mahai gainean etzen ezer agertzen. Eta azkenik, Beñat joan zen etxetik kanpora lanera. Baserri batean morroi jarri zen. Etxe hartan lan asko egiten zuen Beñatek. Goizean goiz jaikitzen zen eta behiak larrera ateratzen zituen. Gero behientzat belarra ebaki eta biltzen jarduten zuen zelaian. Egun osoz lanean aritu ondoren, gauean etxera itzultzen zen. Nagusia oso pozik zegoen Beñatekin. Horregatik, urtebete pasa ondoren, makila bat erregalatu zion. Makilaren aurrean makilak iski esan ezkero, mugitzen hasten zen eta inguruan zeuden pertsona guztiak jotzen. Egun osoa bidean pasa zuen eta ilundu zuenean, lo egitera ostatu batean sartu zen. Ostatu hartan, astoa eta mahaia lapurtu zituen gizona bizi zen. Gabon! Esan zion Beñatek. Baita zuri ere! Erantzun zion ostalariak. Gaua pasatzeko ohe bat emango aldidazu? Bai, emango dizut. Esan zion ostalariak. Ohera joan baino lehen, Beñatek esan zion ostalariari. Ez esan mesedez nire makilari, makilak iski. Ez diot esango. Agindu zion ostalariak. Baina Beñat oheratu zenean, ostalaria joan zen makila zegoen tokira, eta makilak iski esan zion. Orduan makila joka hasi zen. Hartu zituen bizkarreko ederrak ostalari lapurrak.
Oiuka hasi zen ostalaria Beñati deika. Ai, oi, mesedez! Gelizazu makila! Ai! Eskatu zion, baina Beñatek ez esaten zion. Ez dut makila geldituko, nire anaiei lapurtu dizkiezunak ematen espadizkidazu. Esan zion. Ai, oi, nik ez diete zer lapurtu! Ai! Esan zuen gezurra ostalariak. Bai, astoa eta mailak kendu dizkiezu. Makila, ostalaria jotzen zuen bitartean, inguruan zeuden gauza guztiak hausten hasi zen. Basoak, platerak, mailak. Ai, lapurtutako guztia itzuliko dizut! Baina geldizazu mesedez makila madarikatu hau! Orduan, Beñatek makila gelditu egin zuen. Hurrengo goizean, aurpegia garbitu eta gozaldu ondoren, astoa, maila eta makila hartu zituen Beñatek. Oso pozik joan zen etxera, astoa aurretik zuela. Etxean sartzearekin batera, bere aita eta anaiei deika hasi zen. Aita, Haritz, Mikel, etorri ona, begira ze ekarri dudan. Denak bildu ziren Beñaten inguruan, eta ostalariak lapurtutako gauzak ekarri zituela ikusi zutenean, oso pozik jarri ziren. Haritzi bere astoa eman zion, Mikeli maila, eta Beñat makilarekin gelditu zen. Handik aurrera, denak oso ondo bizi izan ziren. Alabazan, ez pasan, sardadilla kalabazan. Gizon harrigarriak. Nafarroako mendietan, Harri eta izeneko herriska bat dago. Herri txikia izanik, baserri asko du inguruan. Haietako baserri batean, Haritzenea izenekoan, mutil indartsu bat bizi zen. Bere izena Jatsu zen. Jatxuk baserriko lan guztiak bakarrik egiten zituen. Eta ondo moldatzen zen, oso indartsua baitzen. Jatsu, basajaunen lagun handia zen, eta askotan, baserriko lanak bukatu ondoren, haiekin ibiltzen zen basoan zehar korrika eta saltoka, edo izan piztiak errapatzen. Basajaunek Euskal Herritik alde egin zutenean, Jatsu lagunik gabe geratu zen. Egun batzuk oso triste igaro zituen, bakardade handia sentitzen zuelako, eta baserriko lanak bukatzen zituenean, oianean ibiltzeko lagunik ez zuelako. Horregatik, egun batean, baserritik kanpora lagun bila joan behar zuela erabaki zuen. Ehiztari batekin topo egin zuen Jatxuk. Ehiztariark harrikozkor bat zuen hankari lotuta. Zertan ari haiz gizona? Galdetu zion. Hementxe, eizan! Erantzun zion besteak. Zergatik daukak errotarri hori hankari lotuta? Galdetu zion Jatxuk harrituta, bere bizi guztian ez baitzuen alakorik ikusi. Ez duk sinetxiko. Nik arazo txiki bat diat. Azkarregi korrika egiten dudala. Eizara harririk gabe joaten naizenean, erbiak baino salto handiagoak egiten ditiat, eta bera baino azkarrago joaten nauk. Horrela ezin izaten diat erbirik harrapatu. Harriarekin berriz, erbiaren zain egoten nauk, eta horrela harrapatzen diat. Jatsu harriturik geratu zen gizon honen abilidadeaz, eta etxetik gizon berezien bila irten zen ezkero, galdetu zion ehiztariari. Ta, zer egiten duk hemen? Aialduk mundua korritu. Bai, aspalditik diat horixe egiteko gogoa. Elkarrekin joango gaituk nahi baduk. Guazen ba. Erantzun zion ehiztariak, eta elkarrekin abiatu ziren.
Bazijoazen biak eta halako batean ikaragarrizko hotsa entzun zuten. Zerin hotsa ote dukoni? Galdetu zioten elkarri. Gizon bat ikusi zuten. Ipurdiarekin kolpeka mendiak berdintzen ari zen. Hau ere berezi xamarra duk. Esan zion Jatxuk bere buruari. Gizonarengana inguratu ziren eta Jatxuk galdetu zion. Zertan ari haiz lagun? Mendi honen bestaldean anaia biziduk. Eta elkarrekin hitz egin nahi dugunean, mendi honek oztopo egiten ziduk. Horregatik ari nauk mendia berdintzen. Mundua ikusi nahi alduk. Galdetu zion Jatxuk. Bai, aspalditik diat horixe egiteko gogoa. Zuekin batera pozik joango nindukek. Eta hirurek elkarrekin abiatu ziren. Bidean zijoazela, beste gizon harrigarri bat topatu zuten. Sudurzulo bakoitzean, 50 arroa artile zeuzkan. Gizona! Esan zuten hirurek harriturik. Zer duk hori? Hau, artilea. Erantzun zuen besteak lasai asko. Eta zertarako sartzen duk sudurrean hainbeste artile? Barruko haizeari eusteko. Bestela, izugarrizko aberiak egiten ditiat nik. Tira. Ez duk horregatik hori egia izango. Esan zioten besteek barrez. Nahi alduzue proba egitea? Galdetu zien, erdi haserre, sudurzuloak itxita zeuzkan gizonak. Ea, bai. Bai, noski. Artileak kendu zuen, eta sudurzuloatik indarrez haizea atera zuen. Inguruan zeuden 3 pago ipurditik atera zituen. Jatxu, haizearen indarrez, 200 metrora zegoen aritz baten adarrean gelditu zen zintzilik. Handik oihu egin zion. Beno, lagun! Ondo zelok, geldia di! Sudurzuloak estali zituen, eta orduan haizea baretu egin zen. Nahi alduk gurekin etorri mundua ikustera. Galdetu zion Jatxuk. Bai, aspalditik nian asmo hori buruan bueltaka. Goazen ba? 4 gizon harrigarri haiek gauza berriek ikustera abiatu ziren elkarrekin. Handik puska batera, 4 basora iritsi ziren. Han, gizon bat ikusi zuten. Zuhaitzak aizkoraz botatzen ari zen. Egunon, adiskide. Esan zioten 4 batera. Egunon? Erantzun zien lanean ari zenak. Lanean, ezta? Bai. Erantzun zuen berriro aizkolariak. Eta nola eraman behar duk enbor lodi hori etxera? Galdetu zion Jatxuk. Hau, bizkarrean hartuta, nola ba? Ez daukak indar gutxi orduan, diru asko irabazten alduk. Ez hainbeste? Erantzun zion aizkolariak. Nahi alduk gurekin etorri eta bazterrak ikusi. Aspalditi diat horixe egiteko gogoa. Goazen ba? Denak elkarrekin abiatu ziren. Euskal Herria korritzen hasi ziren. Herriz herri eta plazaz plaza kontrario bila. Herriko festetan, jendea plazan biltzen zuten. Ea haien artean, indartsuren bat edo korrikalari azkarren bat baote zegoen, haiekin apustuan aritzeko. Gizon indartsuak eta azkarrak ateratzen ziren herria askotan. Baina gure 5 gizon harrigarriek beti irabazten zuten. Eta horrela, fama handia hartu zuten Euskal Herri guztian. Bizkaiko probintzian zebiltzala gertatu zitzaien hau. Uda zen eta bero handia egiten zuen. Egarriz nagok? Esan zuen, mendiak ipurdiaz berdintzen zituenak. Ura edantzak? Esan zion Jatxuk. Bai, baina itxurririk ez diat inguruan ikusten. Orduk itxasoa. Ur gutxiegi dik iretzatala. Arrazoi duk, bertatik edango diat. Bermeoko barran jarri zen ura edateko. Hanka bat soiluben jarri zuen, eta bestea ereinu zarren. Oreka gordetzeko, eskua Izaroko uhartean jarri zuen, hasi zen ura edaten. Egarriak ia itoan zegoenez, indarrez egin zuen txurrut, eta nahi gabe uretan zebilen itsasontzi bat irentsi zuen.
Itxasontziak txarrak izaten dira gizonen urdailerako. Gure mendi berdintzailea koliko txar batek hartu zuen eta hil egin zen. Ura hiltzenean, besteek nahiko fama hartu zutela eta mundua nahiko ongi ezagutzen zutela pentsatu zuten, eta bakoitza bere etxera itzuli zen. Handik aurrera, lasai bizi izan ziren. Alabazan, ez bazan, sardadila kalabazan.